Ez al zaizu iruditzen urtean zei kuba eta gutxillo eratia hobeto izango ala? Tokatzen zen, pare bat loteiko boleto gutxillo erosi eta kitxo. Bueno, hemendik aurrea hilian bi zurute gutxillo. A ber, ez al zaizu iruditzen frontoian Tainta eta Cecilion partidu txar bat tragatu baino gehi merezi dula? Aztero, 50 zentimo sartu itxula bikoa, da punto, nahikoa. Urtian zei tabako pakete gutxillo. Osasuna ekriston favoria gaine. Ilian bi kafe gutxillo, bakoitzak atea itzala kontuak. Ta gainea, hilero, zozketa mundial baten parte hartuko zuen.